Nork esan behar zuen, eh? Nola, barkatu? Nork esan behar zigun. Bai, iritsiko ginela puntu honetara. Bueno, hori da, baino da, profeta gutxi hon azken aldi hontan. Eta hori, ez digute, aia, zi, ba, zer zetorre, baina, bueno, nire uste senaliak, ba, senaliak asko zidela. Apokalipsia, ondo begiratuta da, errebelazioa, da, agerian jartzia, izkutuan zegoena, edo esan gabe, edo behar bezala esan gabe, eta nik uste dut, ba, gaur egun, ba, egoera honekin, ba, agerian jarri da, ba, bueno, garai batean esatezan, ba, jainkoaren nahia bete zen ez dugulako gertatu dira izurritak, bueno, gaur gertatu da zegoen asko, ba, balillo gehienak bazterrea bota ditugulako, eta balillo bakarra balio ekonomikoa da, ba, pixkat apokalipsi honetan, edo, bukaera honetan, eta errebelazio honetan, esan ez behendea zintzate, hola bizitzate, eta beti turista betela munduan barrena ibili, balio igabe ez zintzate, hori da mezu ba. Gaur egun, ba, ezin dira etxetik atera, eta bueno, horrek asko esan egin, asko, usi da, ze azkar behar izan, no, ez zuten, ba, ze azkar, ba, batean, moldatu da, izartea beste erabatera. Autopistatik guazen ja metzera, ba, eta egin komeni zaigu resto batzuk, ez, erabintzea, eta bestela, bakizu, ez beharrak edo, katastrofeak edo, dauka alako efekto hipnotiko bat. Bernardo Atxaga, bai. Zorionez, hipnositik ateratzeko aukera izango dugu, zurekin. Bueno, ba. Eskerrik asko. Bai, egunon, bitarte, bai.